Euskal Herria jasatzen ari dituen langabeziaren datak izugarriak dira eta emergentzia sozial batean jartzen gaituzte. Nafarroan egoera bereziki larria da. Zuzen ere, Euskal Herriko langabetu gehien dauzkan 10 eremuetatik 6 naparrak dira. Eta horiek azpimarratu nahi dugu, horien artean dauden Tuteraldea eta Sakanaldea zuzen ere langabetu gehien dauzkaten eremuak direla. Horregatik, Nafarroako parlamentuak aurreko astean izandako osoko bilkuran zehaztu ziren neurriak martxan jarri behar dira zuzen ere idatzietatik ekintzetara pasatu behar dugulako. Plan bereziak behar dituzte, zonalde hauek hain zuzen ere bitartekoak nahi izan ez gero egon badaudelako. Horregatik, beharreko errekurtso horiek guztiak bideratu behar dira enplegu datak hobetzera eta aurre egiteko Nafarroan daukagun arazorik larrienetara hain zuzen ere langabeziaren kontuetara. Horregatik, alde batera utzi beharko lirateke justifikazinak diren hainbat ekimen, AHT, hor daude Peaje la Sombra delako hainbat diru bideratzen dela inbertsio horiek finantzatzera eta hori guztia nahi izan ez gero bideratzen alda enplegura. Baina, hau guztia ez dugu lortuko mobilizazioa eta herri mobilizazioa bultzatzen ez badu. Horregatik Euskal Herria bildu baita ere deialdi bat egin nahi dio jendarteari bereziki datorren ostegunean Sakanan izango den greba egun horretara parte hartzera hain zuzen ere berebiziko garrantzia daukarako jendartearen parte hartzea eta mobilizazioa. Horregatik, baita ere Iruñan, martxoaren 9an ospatuko den eta izango den manifestaziora dei egiten diogu Euskal Herria bildutik eragile sozial, politiko eta sindikal guztiei bat egiteko mobilizazio horrekin guztion artean lortu behar baitugu Nafarroako gobernuak eta instituzioek hiritarrok dauzkagun arazoei aurre egiteko.